Josu Perea, Elgoibartarra, 53 urte, ongi etorri Josu. Apa, egunon. Bueno Josu, nolakoa zen zure egoera duela bilabete, Winners Formationen hasi aurretikan? Bueno, hemen hasi baino lehen ni nintzen pertsona bat, impulsibidade handikoa, beti malaletxian, jendia juzgatzen, jendia akusatzen, pazientzia gutxi, eta, bueno, nahiko zalantza bai, gero momentu batzutan, arnasketa, ariketa batzuk eta ere itxen honitzen, eta halako baten sentidu naban barrua utza. Eta, lana aldatu zein galduta sentitu nintzen, eta laguntza biharrenak ala pentsau naban, eta eskatu naban. Sierra nago naban, zuga nago naban, bai. Egoera hortan, nola sentitzen zinen zu, egunokotasunean? Batetik nintzen sentitzen realizauta. Hau da, nire bizitzan enaban ikusten zentzu bat, ematen nagoenik nire bizitzari. Bestetik, bi ume txiki dazkat, eta enaban nahi haina disfrutatzen. Eta, gero jende desberdinak egin erlazioa malaletxen egote horrek, esaten honik buelta eman biharroko. Bai. Eta zergatikan hautatu zen niri, eta ez beste bati? Hau izan zen, ni pelota zale izan izbetianik, eta interneten pixka jarraitzen dagoela, ikusi nagoen zure pagina. Eta bate pentsatu gabe, eta asko begiratu gabe, telefono hartu eta ditxu eman, laguntzeko, nire egoera hortan laguntzeko bidea zagoen zurekin, eta baiet, eta aurrea. Eta Josu, normalean egoera hortan gaudenan, sofritzen edo besteak kritikatzen eta bar, eta ez garen guztua sentitzen, normalean uste dugu kanpoan dagoela arazoa. Nire egoera, edo nire tokatu zaitau, edo besteak egin ditau, edo... Nola lortu zenuen zuek esatea? Ez, nik aldatu behar dut. Hor lantzen hasi ginen, onarpena, jende guztia eta egoerak dia moduan onartzen, barkamena, jende barkatzen, ni neu barkatzen, barne pake hori aurkitzen, eta ikasten, gauza guztietaz ikasten, egoera bakoitzetaz, eta konpasio hitzak ere asko lagundu dian eri, ulertzen, jende bakoitzak ere pertsona guztien ni bezala, gure gauza ditugula, eta bere barruan sartzen, eta hori pixkate ulertzen, azkenean laguntza alde horta ni ondo sentidu, eta maitasunez, ematen ezer jaso gabe. Nolakoa da Josuren egoera gaur egun, formakuntza maituta? Gaur egun, ondioen ere jartze gata zilek beste pertsona bat izango nuke. Nire bizitzako momentuik garrantzitsuena izango nuke, asko zela seixo bizi naiz, pazientzia umiekin disfrutatzen da asko ze gehiago, lanian pakia ekuitzea lortu dut jende guztiakin, ingurukuekin, eta bizitzari, badukat, zentzua emateko bide bat eta proposito bat. Zer lortu duzu formakuntzan, Josu? Ikasi, asko. Nitaz, asko ikasi. Emozioa gestionatzen, gehixen bat, eta, funtsa hori, nik uste dut hori dela. Nola sentitzen da barnean gaur egun, Josu? Lasai. Barne pake bat, eta dana egunerokotasunean beste ilusio batekin, ez dakit, asko aldatu naiz, eta da hori momenturik nire bizitzako, eta beti ilusioz gogo egin beste proposito hortan, poliki, egunero paso txikiak egiten, bide berri bat eitzeko.
Josu, ze aholku emango zeinekezu gaur egun igual hemen begira dagoenari, o bideo ikusten duenari, sufritzen da bilinari, zure lehengo egoera bat bizitzen ari deni, ez dakit, inseguritateak etorkizunerakiko, zer bide hartuko dut etorkizunean lan hau, bestea utziko dut ez dut egingo, errabi sentitzen duenari, kritikatua sentitzen denari, o bestea kritika botatzen ari deni, eta sufritzen dagoenean, ze aholku emango zeinekezu? Bueno, nik ulertzen dut, pauso, laguntza eskatzea pauso ez dela erreza. Ez dela erreza, ez? Dana daukagu, hogeixenak sozietan donen sartuta buruan, adibidez lan guztien inguruan, estabilidade bat, seguridade ekonomiko bat, gero familia ere. Nik uste dut beti bilatzen dugula eskusatxoen bat pauso hori ez emateko, ez? Batzutan sufrimendua nahiago segi, bildur gehixo ematen digu pauso ematiak sufrimendua segitzea baino. Nik gomendatuko nuke dudari gabe, aurrera pauso eman, laguntza eskatu eta denbora baten kristonaldi egarriko egula. Eta politxena, honek ez dakala mailarik eta poliki ikasten jungo dela. Zergatik uste duzu hainbeste kostatzen zaigula, gaizki igarotzen gaude eta arare mango bueltan kaixu, hau pasako da edo zergatik kostatzen zego emeste? Nik uste dut ingurua asko da, ez? Basan dut, bizidan soziale honetan ni behintzen mogitzu izan nahiz inertziaz. Inertziaz, umetatik hasi eta ematen duten edukazioa fokoto, sozietate honetan eta gero bani iritsi nintzen 18 urtera, eta galdetzei zuen nien, ze ikastien, ez dakit, egitea esan ez dakit, ez? Eta igual esan zer nahi duzun da, horrek ez du salidarik. Eta etxian eta eskolan hauek salidak, honek ez, bestia ez, eta azkenean, hortara zu, inertzia esaten moduan, eta ontxe, konturatu nahiz, lantzian, barruan lantzian, eta zer da nahi gustatzen batean, zer da nahi duten guazen horren bila. Josu, benetan nire partetik eskerrik asko eman nire atea jotzegatik. Ikaragarri izan da niretzako zure transformazioa ikustea, hasierako egoera hori, inseguritateak, Josu insegurua, beldurrak, zalantza egiten zizkian galderak, sentitzen zuen errabi hori ez, eta gaur egungo Josu ikustea, barren lasitasun honekin, disfrutatuz familiaz, disfrutatuz bizitzaz, aldaketa hori egin duzula zu, Josu, zer aholku emango zenioke begira dagoenari, aholkua, zure aholkua, zure mezua? Nire mezua, ez jarraitzeko sufrimentu hortan, nahiz eta txikixe izan, gauza ikusteko beste modua dela, eta askoz lasaixo bizitzeko beste modua dela, eta dudari gabe, laguntza eskatzea dagoen gauzaik politxena baina, eta gero aldako erlazioa mantentzea zel izan da. Mi esker izu. Zeuri. Eskerri asko.